galdu eta irabazi, heriotza eta jaiotza. Haur gehienak 0 urterekin jaiotzen dira gure mundura. Baina badira hilabete batzuekin jaiotzen direnak edo 3 urterekin, edo 7rekin. Unai 13 urterekin jaiozen nire begietara. 13 urterekin jaiozinen nire begietara. Horrelaxe, bapatean. Jaiotza bitxia izan zen, pizza bat afaltzen genuen bitartean jaio baitzinen. Etzen egon ez haurdunaldirik, ez gaubeilarik, ez da pardel aldatzerik ere. Ez zintudan eraman eskutik helduta eskolara lehenengo egunean. Enizun erakutsi txintxirrinka ibiltzen, ez da gordeka ere. Ez zintudan lagundu ondartzara izurde gaixo ura ikustera. Zindagizut, nahiko nuela horiek guztiak egin, eta egunero hartzen dut horren utxunea, baina 13 urterekin jaiozinen. Horrelaxe bapatean eta pizza batekin. Jakin badakit egiatan Danimarkako udaberri hotzean jaiozinela. Eta izoztuta zeudela larreak zure egunean. Jakin badakit baduzula aita. Baduzula ondoan maite zaituen jendea, lagunak, lehengusuak, izebak, aitona, amonak. Eta nola ez, ama. Izan ere inor ere ez da norberarentzat bakarrik izaten. Ikasi behar dugu, maite ditugunak, partekatzen. Eta ni beste bat naiz, hilarara azkena urreratzen. Soilik esan ni neu sentitzen naizela aur zurekin nagoenean, eta ikasi egiten dudala zurekin. Txintxirrinka jakingo ezpanu bezala. Izurdeak estraineko aldiz ikusiko banitu bezala. Soilik esan, zure jaiotza benetakoa izan dela niretzat. Naiz eta 13 urterekin jaio, horrelaxe, bapatean, eta pizza batekin. Lur hartu eta gero, pistako irudiak agertu dira berriz ere hegazkineko pantailan. Lerro etenak. Pista utzi eta terminaletara abiatu da abioia. Astiro. Plazera izan da, esan dit Renatak eta eskua luzatu dit. Poltsa hartu du esku artean. Zerbitzariak oraindik eserita daude, baina hala ere, jendea telefonoak pizten hasi da. Renatari mezua ailegatu zaio mugikorrena. Please, help me, dio mezuak. Gelditu da azkenik hegazkina. Welcome to New York City. Ondarroan, 2008ko urrian. Eskerrik asko.